Ez. Hori trabaleko zela. Bai, eta arte zer da zuentzat? A ber, zer da arte? Zer? Hau da arte? Bai, eta zer gehiago? Eta zuek zer egin duzue? Hau, lanpara? Dena, hau? Ze polita. Eta irudiak nortzuk dira pertsona hauek edo? Hauek ez dira, hauek nagusiagoa. Nagusia, bai. Hau, oso ondo. Eta agur artista, Mikel. Artista, oso ondo. Eskerrik asko.